Zer moduz problema honekin? Ondata zaizu ez da? Espero baietz. Bueno, hasi gaitezen lehenengoarekin. 48 korrikalari da osoa, totala. Hau bezala da. 48 korrikalari daude. Eta jakin behar dugu, zenbat diren, 3 zortzirenak. 48-ren 3 zortzirenak. Orduan, kasu honetan, nire barko dugu horrela. 48 bider 3, 144, bat bider zortzi, 144, zati zortzi, atatzen da, hemen zortzi. Orduan, korrikalari. Hau da, izango zateke, lehenengo erantzuna. Hemen zortzi korrikalari dira parte hartu dutenak, 200 metro baina gutxiagoko lasterketa. Bigarren galdera. Korrikalari zer zatik hartuko du parte 200 metro edo distantzia handiagotan. Orduan, faltazegu beste zatia. Orduan, eranta da, osoa eta zatia dakigu, bestea ez. Orain barko duguna da, osoa da bat. Zenbatek hartu dute parte txikiagoan? 3 zortziren, kendu behar diogu, orduan 3 zortziren. Zer gelditzen zaigu? Gelditzen zaigu, osoa da beti zortziren, 6-6-ren, 5-5-en, 4-4-en, zortziren, kendu zortziren, 5 zortziren, hau da emaitza, zatia, zer zati dago, edo zer zatik egin du distantzia handiagoa, 5 zortziren. Eta zenbat dira horiek, orduan, bi modu daude erantzuteko zenbat korrikalari dira. Bada, 48-ren, 5 zortziren egin dute distantzia handiagoa. Hau da, erabat. Eta dugu, hau biderra hau, zati hau, 30 marrataz ezkigu. 30 korrikalari. Eta beste erabat da, egitea, zenbat korrikalari daude 48? Zenbat ibili dira distantzi txikiagotan, hemen 8? Zenbat gelditzen zaizkigu? 30 korrikalari. Hau lertu da, ezta? Horran, hau izango zateke, bigarren galdearen erantzuna. Hurrengoa, atletismo taldea dugu orain, beste bat, eta hemen ditugu. Alde batetik, jauzitan parte hartzen dutenak. Jauzitan, eta dira, zenbat dira? Laurdena, horran, laurdena da. Bestetik, lasterketetan, lasterketak, azkarra ere zirezten. Lasterketetan, 2-5-en. Bale, 2-5-en. Gero dugu, jaurtiketetan, zortzirena. Eta fatazegu, martxa eta erreleguak. Martxa, gehi erreleguak. Hori ez dakigu. Lehenko zen jakin bako dugu. Bueno, kaso honetan, ikusten ez duen bezala, dakizkigu 3 zati eta fatazegu zati bat. Horrean, egin bat duguna da, zati hauek, lehenengo, batu, jakiteko zenbat den, orain dugu, laurden bat, eta, laurden bat, gehi 2-5-en, gehi 8 bat. Jarri barko dugu lehenengo, multiploko momentako txikiena. 4, 5 eta 8-rena. Bueno, hartuko daudiena, 8, 16, 24, 25, 40, 40 da. 40 denetan hartu dugu 8-rekin. Horan, 4 bider, 10. Horan, bat bider, 10. 5 bider, honekin, 8, behar da. Horan goian ere, 8-ekin, 16. 8 bider, 5. Horan goiko ere, bider, 5. Zenbait gelditzen zaigu, goazen batuk eta egitea, zegoen berdina dira, oain diteke. Jartzen du behan 40, eta goian, 30. Bueno, orduan, 30 zer dira, jauzitan, lasterketetan, jartiketetan parte hartu dutenak. Orduan, martxa eta erreleguak faltarena. Eta zer da faltarena? Osoari kendu behar diot hau. 30 40. Bueno, bakizue, osoa beti jartzen dela, goia eta behan berdina, 40 zatitan egin, eta 40 hartu. Horaz izatez, da? Horran, 30 40-en, gelditzen ezkigu, 40-en. Hau da, erantzuna. Zenbatek hartu dute parte martxa eta errelegotan, 40-en. Eta azkeneko aldera,
zeintzu dira gehienak? Hala, jauzietan parte hartu dutena, lasterketan, eta hau bezala. Zein handiena? Bueno, goazen, hortarako denen jarri bat zaie izena zere berdina. Horan, aprotxatuko dugu, hau, 40 dugula, ja. Jarriko dugu denei 40. Horan, hau zen da, 10 40-ren, hau, 16 40-ren, hau, 5 40-ren, eta hemen 9 40-ren. Bueno, kaso honetan, zer jarriko nuke, zeintzu dira, nun hartu dute parte gehienak? Ba, ikusten da hemen dela 16 40-ren. Horan, lasterkariak dira gehien hartu dutenak parte. Eta gutxien dut daude, ba, jartiketetan, 5 40-ren. Horran, problema honekin ikuste dut orokortasuna ikusiko zen dutela. Beste bat arte, agur.